Azken urtean, nik uste dut, hemen gauden guztiok aurrera pauso izugarriak eman ditugula digitalizazioan, ezta? Eta hain zuzen ere, aurtengo lehenengo digitalizazioaren eremuan lan egiten du. 2005ean sortu zenetik, Euskara lan tresna eta zerbitzurako hizkuntza izan du, eta bai Euskarari lehenengo saria, haingo IZT informatika zerbitzu integralarentzat da. Igo daitezela, mesedez, Juani Lizaso Arizaga, IZT-ko kudeatzailea, eta Amaia Galvez, saria jasotzera, mesedez. Bueno, Juan eta Maria, zorionak. Pozik zaudete, zer da zuentzat sari hau jasotzea? Guretzako oso pozik, zen gu azken finen kooperatiba txiki bat gea, baina beti euskara izan da oso garrantzitsua gure zerbitzuetan, lana egunerokotasunean, euskara da ardatza, kontratazioetan beti da bete beharrezko baldintza bat, eta hori egitea euskararen alde ere oso pozik. Bai, euskara eremu digitalean lantzea hori ere berez erronka handia izan beharko da, ezta? Bai, erronka itzela eta ertz asko dituen gai bada, garbi dago, euskara ez da teknologian oso edatuen dagoen hizkuntza, garbi dago ingelesa dela, mundu teknologikoan edatuen dagoen hizkuntza, baina gu beti izan dugu oso garbi, sorrera bertatik, batetik bi funtzio betetzen dituela, batetik IZT-ren barruko harremana, gure artekoa, gure langiroa baliatzeko hizkuntza gurea delako eta gu erosoago sentitzen gehalako. Baina beste aldetik ere, nik uste dut eta pixka lan esparruan eta guri dagokigunean euskara badala tresna eraginkor bat, badala gainera mundu teknologikoan hain hotza dena, hain pertsonekin hitz egitea eta hain zaila izaten dena, nola egiteko gertutasuna, goxotasun bat eskaintzen du eta lehiakortasunerako ere bada beste, eskaintzen du abantaila minimo hori, ez? Hori benetan, hori entzutea benetan pozgarria da. Azken urte honetan lan asko egin izan duzue besteroak etxetik lan egiteko moduan jartzeko. Zein izan dira erronka nagusiak eta nola egiten diezue aurre? Egia esan bat zetorren kontu bada, baina pandemiak pixka bat dena azkartu du, dena abaildu du eta erokeri bat izan da. Baina pixka bat nik uste dut hor kontzeptu desberdinak daudela. Etxetik lan egitea edo etxean lan egitea. Guain arte nik uste dut pixka bat erabiltzen zana etxean lan egitea. Baina telelana esaten degunean edo goain denon hautan da bilena, gure ustez etxean edo beste nunbaitetik lan egitea bulegoan egongo bagina bezala. Eta hor dago erronka, hor dago digitalizazioa, nola komunikatzen gehan merkatuekin, bezeroekin, informazioaren eskuragarritasuna, etengabe online egotea, edozen bazterretik, bulegoa edozen lekutan eukitzea. Hori da, pixka bat, orain nolabait lantzen ari den gai hori, pandemiak irauli duena, eta enpresa munduan prestatuta ez geunden ez, orain hori da, pixka transformazio digitala, eraldaketa digitala, eta orain modan jartzen ari den guztiok. Gure ustez hori da, pixka bat nolabait mundu digitalean tresnak sortzea, informazio eskuragarri, etengabe, online, egotea, eta merkatuekin komunikatzeko eta harremantzeko modu desberdin bat martxan jartzen. Amaia, beste zeu zer gehitu nahi duzu, edo?
igual esango nuke, netzako, baita ere, igual berezi bezala sentitzen, zeinik, heldua ja ikasi non euskeraz, eitzeiten, eta hori negotea hemen, bai euskarari saria jasotzen, pues, pixkatola, arrotasun pintxu gatola. Bueno, benetan pozten gara, eta eskerrik asko eraldaketa digital hau bultzatzeagatik euskeraz gainera, beraz espero dugu, sari hau noski talde guztiarentzat da, eta aurrea pausoak egiten jarraitzeko, pizgarri bezala erabili izatea edo. Eskerrik asko, IZT taldeari, eta zorionak.